Bueno, Xabi, bosgarren denbora ikonena. Zemuz gaurko proba? Bueno, sufrituta. Beti hor goien egon nahi dugu, baina, bueno, ikusi dute eneola eguneko egunen, eta, bueno, objetibo cumplido, esaten da bezala. Pozik, finala sartzen zehalako? Bai, oso pozik. Ikusita azkeneko bi hiru aste hauek zitutela sensazio honenak eduki, bai, oso pozik. Irazabal eta Beñate Ieriakin lehenengo txanda, zuretzako lehenengo aldi da, lehenengo txandan hartzen duzula parte? Bai, baina, bueno, ez dit importa. Ikusita danak, generalen ikusita, eta ni aurten nola nahoan ikusita, neure lan egitea jun behar dela, dauket oso klaro. Eta, bueno, hortan saiatuko nahi, neure lan egin, da aliketa ondo nahi. Podiune posible da? Bai, posible da. Orduan zure helburu, Podiune. Zorte hon, Xabier. Eskerrik asko.